etortzeagatik, eguraldi kaskar honekin. Eskerrik asko Saloa telebistari ere hemen saioa grabatzeagatik. Bertsolariei, ez dutela aurkeztenik behar, nik uste du, eta bereziki Inigori saltza guzti hau antolatzeagatik. Beraiek dira pixka bat ez, beraiek dira batez ere hitzaren magia menperatzen dutenak, beraz ni ez nahi luzatuko, baina bai komentatu nahi dut pixka bat zergatik antolatu dugun bertso saio hau. Orain dela urte bete, laizter eginen du, Anozigarren eta beste hainbat herritan jaso genuen makroproiektu eoliko baten berri. Makroproiektu honek proposatzen duena da hor ikusten duzuen Aldaun mendi hortan, basortan, kaldean 3 gaitze sorgailu jartzea, eta gero parke honetan bertan, Mendurro mendian beste 3 eta Hortzikaskon 6. Guzti horiek, 12 haize sorgailu horiek sortzen dute Nafarroako parke eoliko bat deitzen diotena. Aurreikusia genuen saioa Anozen, 6 haize sorgailu horiek Anoz inguratzen dutelako, eta Anoz herria geratzen da erabat inguratua, eta hortzi pixka bat ikuste aldera. Dena den, pixka bat espiritzagatik, 3 mendi horiek basoak dira, gainalderaino, hor ikusten den bezala, baso helduak, bertako basoak, Arizti eta Pagadiak, pixka bat orientazioaren arabera, edo mendebaldearen arabera, eta esan beharra da, Sazio enpresak izan dela proiektu honen sustatzailea, honekin hasi ez, eta holako beste 4 proiektu sustatu dituela Nafarroan, hemendik hasita eta erroraino, ez? Orduan azken finean, ingurumenaren gainean kontakoa ez litzateke eskualde hontara mugatuko, baizik eta hartuko lukeia 20 kilometro karratuko eskualde bat. Hemendik hasita, hau da, Oieta, Sulapal, Ezkabarte, Olaibar, Anoen, Esteribar, Erro, Lizoain Arregoiti eta Ego Estibar hartzen duen eskualde guztian zehar, 56 haize sorgailu aurreikusiak daude. Orduan, hori da pixka bat guk aldarrikatu nahi duguna, ez gaudela holako makroproiektuen alde. Beti ere, esan dugu ozenki eta aldarrikatzen dugu baietz, berriztagarrien alde gaudela, baina ez horrela eta ez hemen eta ez inon ere ez. Guk aldarrikatzen duguna da modelu deszentralizatuak, multinazionalen esku ez daudenak, herritarren esku daudenak, eta batez ere kontsumitzen den tokietatik gertu ekoiztea ere energia hori. Eta, abian gara, horretarako sortu dugu haize berria koordinakundea, baiara guzti horien artean. Bertso saio hau sartzen dugu pixka bat komunikazio da aldarrikapen horien programa horretan, eta besterik gabe badago aste honetan sustraik atera duen txosten bat, Nafarroako energien inguruan, salgai daukagu 10 eurotan, horbaitek erosi nahiko balu, bukaeran urbildu dadila ugana, eta emanen diogu, eta besterik gabe hitzaren markean enperazten duten horiei. Ni gai hartzen arituko naiz, ez ditut aurkezpenik ez duten behar, baina esango ditut zintzuk diren, ere ezkerretik hasita Sarai Robles. Bere aldamenean Sustarreko Lina. Eta azkenekoa Xabier Silveira. Besterik gabe hasierako agurra kantatzen utziko ditut, eta agian hasierako agurra bukatu bezen pronto egon egotze buelta pare bat librean egin, berotze aldera, eta gero ja hasiko naiz gaiak hartzen. Orduan, nahi duzenean. Bueltak ere ematen, oi ditugu bikain, ea aiztea gure alde dagon orain. Eguerdi honan Ozibarri iritsi zaigunez data, Angelusaren orduan gatoz gaua desagertu data. Gure baitako errotak jarri ditzagun buelta, bueltaka,
eta belarri bien artean aizerik ez bedi falta. Sarri gaur egin behar genukena, egingo dugula bihar, pentsatzen dugu ta egin gabe, hor dago astetan zehar. Gure arteko hartu emanak, jarri dira arrasmear, besoekin ez, bertsoekin, bertsarka dezagun elkar. Guk aritu nahi dugu bertxotan, mendigune ontan trebe, nola ez pentsa errotaik gabe, hemen geundekela hobe, ze izan ere ona etorritan, guretzat pena da doble, ingurune hau horren ederran bada euripean ere. Baina euria goian behiantan, bada berotu premia. Ara elizako aterpetxoa, bersoari eskenia, eta alare jendeak kanpo, dago kongelatzen ia, ze aukeratu beharra dago, COVID-ala neumonia. Neguan dena da hotza eta gaixotasuneri pultsu, egin beharrean aurkitzen gara, barrutik amultzu, neumonia bat nahi baduzu hor, hemen COVID nahi baduzu, ta jainkoangan fedea dugunak, betirako osasuntzu. Neumoniarik inork ez du nahi, hori ezin dugu uka, baina jadanik oztuta dute sudurraren punta, azekemena duten batzuek euritakoa hartuta, ta bertso batzuk ez dira ezer zuekin alderatuta.
Zatozte lasaia terperaino, bersoak ez du inor hil. Edota busti nahi baduzue, egon bazterrean tranquil. Gaur gertatu den mirari batek, naukani ordea zurbil. Silbeira noiztik ez zinen egon, Elizatik horren hurbil. Bazehatz mehatz ez dut oroitzen, zifrarik ez dut errango, baina jakin nik bidaiatu dut, zerura eta harago. Hurbilena hor litzake eta hemen nago hurbilago, baina berdin du zeren Eliza, beti nere baitan dago. Zer gertatzen da demonioa, sartzen bada Elizara. Entzule gora zuzendu nahi dut, nik oraintxe begirada. Ze izan ere gure aurrean, aulkitxo bat dago ara. Beroa ere dago Silbeira sutan azten baldin bada. Entzule denak dauzkagun arren belarri tenteak, ditugulako persona jator argita inteligenteak. Aulki huts bat dugu aurrean, beste guztiak beteak. Ze aulki hortan jarri behar du, Safirgo presidentea. Auskalo Xafir nun ote dagon, nien naiz agitz trebea, geografian, baina herri hau ezagutzen dut ordea. Lehen Eliza zen agintea, Eliza zen boterea, lehen Elizan bezala orain, zientzian dugu fedea. Ez dakit bada zientziarengan, hainbeste fede dagoen. Azken aldian entzundakoak erakusten du ondoen. Filosofatzen ibili gara da guzti horren ondoren. Nik jakin nahi dut gure Inigok ea zer prestatu duen.
Altxa, sarai eta sustrai. Ezkabako iesaldia mendi hauetatik bera eman zen. Hortzik askotik, mendurrotik, altzuenetik. Sarai, handik ies egitea lortu duzun presua zara. Sekulekoak eta bi pasa ostean, anotzi barrera iritsi, eta sustraiek bere etxean aterpe eman dizu. Apatzeko, gaba, gosaldu, eta goizean falangistei entregatu zaitu. Bidea malkartsua ta kontran aizea, ezkutatzea nuen urrengo fasea, ta topatu nun zure etxeko atzea, egun sentiarekin horra galdetzea, noiz erabaki duzu ni entregatzea. Goizean jeiki naiz ta begiak igurtzi, eta bi falangista parean ikusi, apuntatu nautenak fusileta guzi, nere baitan izan da beldurra nagusi, ta beste aukerarik ez didate utzi. Beraz iritsi zaizu txandajeen txanda, zeure buruaren ordez neurea emanda. Triste jartzen nau horrek egia esanda, hainbeste egunetan bapatean danba, aterpearen ordez a muerte izan da. Ez pentsa ez dudanik ez zentzu ez zentzun, naizta bihotz bihotzez aseran erantzun, oraindik ez dugun ez tiro hotsik entzun, ta bizi irautea denez eginkizun, ea berriro ies egin dezakezu. Gertatutakoari egiozu jaramon, halako aukerarik ez da izango inon, nire zain daudelako 7-8 gizon, niretzat gaua da ta zuretzat egunon, ez zaitez inoiz nire egoeran egon.
Badato zure bila nahi baino lehenago, badute nahiko indar amorrutak garbo, zure jantzitan dena denez odol margo, entzun ditut bitiro eta lau petardo, igual jada ni zure egoeran nago. Berriro Sustrai eta Xavier. Xavier, Don Quixote, eta Sustrai, Sancho Panza. Eta hemen inguruan errotak, elektrizitate sorgailuak, Sazir, Tumber, Gieta, Iberdrola, Xavier Silveira Don Quixote da, eta Sustrai, Sancho Panza. Eta hemen gomendietan, haize sorgailu, errota eta elektrizitate zentralak. Ez nuen ezagutzen Nafarroko zona, naizta bere basoek badaukaten sona. Dena da aizerrota handi eta ona, beharrik etorri garen La Mantxatik ona. Bikote famatua, gugeu Mantxakoa, gorantz hasita onaino iritsitakoa. Iberdrolak jarri du erraldoia horkoa, Nafarroan noiztik solasten dute bizkainoa. Nafarroan hitz egin pixkaka, pixkaka, Bizkaitik ona dena ailegatzen data. Naizta ipini duten errota galanta, hiru egun hemen ta guain haizea falta. Eta hori dugula guk eskarmentua, nondik nora dabilen jateko tentua, baina jainkoak haizea oraintxe kendua. Zigarro bat liatzeko hau da momentua. Aizu, Sancho zer zabiltz, arnas eta pultsu, haizea bilakatu zaizu arriskutsu. Espainol honen gixan, puruari eman zu, aizu zigarroak noiztik liatzen dituzu.
botatzen ez dizkianetik, nere ayudanteak liatu behar izaten ditut nik eneak. Por cierto, hemen dauzkate sukalde xumeak, ja jaten ematen digun guazen dultzineak. Goazen sukaldera, trajeta gerriko eginak baitauzkagu gure neurriko. Dulzinearen jana gu beti begiko, gugana falangistarik ez da etorriko. Falangistak baletoz, horrekin jabale, abesti zar bat bada, falangistai dale. Eurak dira gauz txarren, argizkoa adierazle, zaunka egiten badute gabiltzan seinale. Anozioa famatua da sorgin eizaren gatik. Aldaunen esate baterako badira lezezuloak. Zenbait persona hil zituen inkisizioak hemen, besteak beste marihuana, ustez sorgina zena, eta ura takonean errezuten. Atxa, Sarai eta Xabier, zuek biak senar emazteak zarete. Zuen zuai genealogikoa osatzen ari zarete, zuen abizena abizen batetik bestera saltoka, noraino iritsi arte, eta gaur jakin duzu ez zu Xabier, Salazar, inkisidorearen ondorengoa zarela. Eta zuk Sarai jakin duzu, marihuana sorginaren ondorengoa zarela. Xabier eta Sarai senar emazteak dira, bere zuhaitz genealogikoa osatzen ari dira, eta abizen batetik bestera saltoka gaur jakin dute, Xabierre jakin du bera inkisidorearen ondorengoa dela, eta Sarai jakin du sorginaren ondorengoa dela. Bi zuhaitzak elkartzen doaz urtez urte, hau gertatuko zenik nik ez nuen uste. Gurar basoek Xabier, gu hilko gaituzte, hau gertatuko zela jakingo balute. Garai txarrak zirenak ez dira hobeak, naiz teknologikoki egun dotoreak.
zinez hori egin ote inkisidoreak. Dena asmatu dute historiadoreak. Etzazu dudan jarri arbasoak egina, sorgina izagertatu zen hemen jakina. Eta hau jakiteak naizta egin mina, ez naiz beti izan pixka bat sorgina. Bai, tanabari da, sudurraren puntan, baita erratza hartzen duzulaik batzutan. Belarrak egosita, naztu ukendutan, horregatik ez da inoiz inor errezutan. Bai hori gertatzen omen zen lehen usu, baina ja ez da zuri, ez izerdi putzu. Ohartu zaitez Xabier, ikusiko duzu, eta azkenean nik eizatu zaitutzu. Bai, azkenerako argitu zait gaba, lehen Salazar zen orain, ja naiz Salazara, ni zure salvazio, ta zu nerea zara, otsoila bezala noa, zure oinetara. Otxokoan nau. Atxeruak. Infernuko euralia tokatu zaigu, eta hemen elizan gaudela probestuta, seguro izanen duzuela aitortu gabeko pekaturik, ez? Hau duzeko momentua. Aitortu gabeko pekaturik baldin badute, elizan gaudela probestuta, uixo, behi duzenean. Pekatu sekretu baten bila, pentsatzen ez nuela, bat ere egin nengoela, jak
jakin hor agertu dela. Nere pekatu txiki-txikia bezain erraldoi itzela. Nik naiz ez jangoikoan sinetxi badakit badagoela. Nik naiz ez jangoikoan sinetxi badakit badagoela. Egindako apago artean udan iluna barrean, edota gaba heldutakoan itxasoko labarrean. Denak kontatu nahi nitun baina, nago isildu beharrean. Ez naiz ausartzen kontatzen xaloa telebistaren aurrean. Ez naiz ausartzen kontatzen xaloa telebistaren aurrean. Nik ere egin izan ditut bizitzan hainbat bekatu. Ta eman alko nituzke hainbat pasadizo eta datu. Baina zuen gana etortzekotan, behintzat barkatu, barkatu. Hasieratik hasi behar bata, eninduten bataiatu. Hasieratik hasi behar bata, eninduten bataiatu. Nik pekatu batean murgildu nintzen arrainen antzera. Ume nintzela ikastolara astearekin batera. Pekatua da ez jakintasuna, gure hankapeko esfera. Lehen sinesten nun bizi zirela Australian buruz bera. Lehen sinesten nun bizi direla Australian buruz bera. Ba pekatu bat konta dezadan bai kaude giro lasaian. Ezkondu ez da bi ume dauzkat biak etxe baten mailan. Baina ez pentsa heldu naizenik, zorrak kitatzeko nahian. Penitentzia ordaindu nuen konfinamentu garaian. Penitentzia ordaindu nuen konfinamentu garaian. Naizta berretsi Australiako jende arraroaren ustean. Naiz konfinatu gaituzten denok 4-5 aldiz urtean. Gero elizara joan zaitezke, kriston pagotxan dutean. Guzti
guztiak barkatzen dira zazpi bertsoren trukean. Guztiak barkatzen dira zazpi bertsoren trukean. Sustrai eta Sarai. Herri ezberdinetako alkateak zarete. Multinazional batek zuen bailaran 4 errota jartzea proposatu dizue. Justu mugan. 200 metroko altuera lituzkete gutxi gora bera, 21 pisutako etxe horratzen pare, eta haize sorgailu bakoitzak urtean 20.000 euro inguru emango lituzke. Zuen herrietan batzarra induzue, eta Saraien herrian baietza onartu dute. Eta Sustraien herrian berriz, ezetza. Multinazional batek beren bailaretan edo beren herrietan mugetan haizerrotak jartzea proposatu die, errota bakoitzak urtean 20.000 euro inguru emango lizkieke, eta batzarra egin ostean, Saraien herrian erabaki dute baietz jarri nahi dituztela, eta Sustraien herrian berriz erabaki dute ez dituztela jarri nahi. Baldin bazenituen duda bat edo bi, baleantzalde onera etzaizu erori. Ahaztu dituzu hemengo jende eta histori, dirua eskenita zuk baietzatori. Zure burua merke saltzea da hori. Naiz eta zuen kexak ditudan entzuten, ohartu zaitez nola jokatu gaituzten. Batzarrean 2 ordu poltsikoak puzten. Gu ez bagenun baietza guk ematen aurten, gero beste modu bat topatuko zuten. Mendik asko batean errota jarria, asetzekotan zure diru egarria. Herritarrak bilduta pentsatu herria, nastu bizi modua eta aldarria. Hori da energia berriztagarria. Zure kexak ulertzen ditut ala modu, baina bilduta pasa nituen 2 ordu. Ta 20.000 euroak ditugu enkargu,
alkate gixan orain zegingo diogu, gure herriak ala erabaki badu. Aizea azken aldian naiz dabilen doi-doi, diru zale ontzako beti uzta sasoi, betez eta zikindu dituzte beita goi, naiz ongi iruditu zuei herritarroi, demokraziak beti ez dauka arrazoi. Baina ezin da egin demokraten kontra, erabakia hortxe hartua dagota, nik ere ez dut hartu autua saltoka, baina batzartuta hor egin genuen bozka, ta elkartasuna hitza inorketzun bota. Atxa, Xavier. Zeri kantatuko zenioke gustora? Hauzu, unea. Zeri kantatuko ote zion gustora? Edo zeri ez diozun inoiz kantatu eta gustatuko litzaizuke kantatzea? Jende aurrean ezin dezaket adierazi sekretua, ta gutxiago bertsotarako berez dudan talentua. Erran nahi nuke mundua ez dela guk uste dugun lekua, baina uste dut justu hau ere ez dela momentua. Zeren badaude munduan gauzak ez daukatenak izenik. Bueno, ez zuten dagoeneko ipinia bait diet nik, baina ez pentsa nizuenera
jainko gizana torrenik, nik esan nahiak ez du esan nahi, zuek entzun nahi duzuenik. Oituan nago jada bizitzen, soka batetik zintzilik, soka zartu da tani ere bai, ez eskatu marabilik. Ez da egongo nagoelarik, liteken olko mutilik, nere lekuan geldirik eserita isilik. Lehenbizikoak azten du festa, ta joan arte azkena, ez da bukatzen, tazkena ez da joaten itxi arte taberna. Hauxe izan da dirudienez, hemen erran nahi nuena, orain jakin nahi nuke Inigo, hau alda nahi zenuena. Ustekabean galdera bota, ara nolako problema, bakarrik txokorretan eta entzun dut izena, gaia jarri dut zerbait galdetuta erantzuna urrena. Bada Xabier esanen dizut, ez da bilatzen nuena. Atxa hiruak. Sarai baserria reality showeko casting burua zara. Xabier eta Sustrai hautagaiak etorri dira, eta ez dakigu zein den bilatzen duzun perfila. Zu galdezka hasia hautagaiei, galdera bat bota, eta biek emango dute bere gaitasunen berri. Sarai, baserria reality showeko casting burua da, eta Sustrai eta Xabier hautagaiak azaldu zaizkio. Berak galdera bat botako du, aber ze gaitasun duten, eta bestek bere gaitasunen berri emanen dute. Baserritarra edo hiritarra zara, itxua ote dago zure begirada. erratzun bizi zara, zenbat oio dauden. Hiru olio eta hiru oliar, bueno hori nik gabe. Ze estilo musikal dantza dezakezu, Nik dena dantzatzen dut ala nahi baduzu. bals bat jarri ezkero egingo alzenuke. Bals bat zer den dakidanik, ez zazu ba uste. Gaiote zara Xabier zu kontrolatzeko.
Mirariak Lurdesen aspaldiko antzeko. Irira bizitzera joango altzinake. Bai pistola buruan jartzen badidate. Goldea hartu eta puntutan aritu. Bai Xabierrek pistolak dantzatzen baditu. Edo puntutan hasi goldea hartuta. Goldeak badu edo ez aldauka puntan. Eta zuk ze barazki landatu nahi duzu. Txorixo zuaitzekin konformatzen nauzu. Zu bera laguntzeko gai izango altzinen. Nik sardinak landatzen ditut finik finen. Erratzuraino heldu badira sardinak. Bada jango ditugu parrillan eginak. Eta parrilla zeinek piztuko du gero. Nik neuk piztu dezaket zuk zueman ezkero. Programan bikotea osatu ezkero. Kobratu behar nituzke 100.000 euro. Finalera helduko altzineten zuek. Bai seguro helduko ginakela guek. Baina publikoaren favoritoak bai. Betitik izan gara Xabier eta Sustrai. Ta ospatzeko afaria Sustrairen etxean. Gau pasa egiten dugu noan bakoitzean. Bueno kastina nahiko ongi atera da. Berriz argitu alda zure begirada. Ikusiko zaituztet urrengo programan. Bada espada ere suplentea eraman. Altxa iruak, mesedez. Elurretara joan zarete. Xabier Erraita, Sustrai 14 urteko nerabea, eta Sarai 9 urteko haurra. Egun ederra pasatu duzue. Itzultzeko ordua iritsi da baina, elur desente pilatu da errepidean, eta antxe geratu zeratu batuta. Ez aurrera, ez atzera, kotxean oiuta. Elurretara joan dira, Xabier Erraita da, Sustrai 14 urteko nerabea, Sarai 9 urteko haurra, eta egun ederra pasatu dute elurretan. Itzultzeko ordua iritsi da baina, elur desente pilatu da errepidean, eta antxe geratu dira trabatuta. Ez atze, ez aurre. Eta oiuka kotxe barrenean. Kanpoa txuria eta panorama beltza. Betitik hausei izan da nere ametsa. Hau azkar pasatuko zaizuenik ez pentsa. Hobe nuke baiza hartu banintza apeza. Elurra goian behian hau da botatzea. Nik ezin dut ikusi kotxeko atzea.
Eskatu jainkoari behingo zitzaltzea. Orain alferrik baita amari deitzea. Eta amaren bila ni baldin banoa. Ba ama izango da ozen urrengoa. Zu zer zara persona ala arranoa. Jo basartu zait pixa eiteko gogoa. Plixailea denean onena ba egin. Inguruko elurra dena urtu dedin. Bale baina aitatxo etorri nirekin. Tapiak bukau baietz elurrezko panpin. Hemen dena delako elurra ta gela. Hilko gara mendiko munstroak bezala. Ez gara hilko hau neska ergela. Uste dut nere arreba Filomena dela. Uste dut hor kanpoan jetia dagola. Bai, astebururo egoten da hola. Neri iruditzen zait polizi kontrola. Ba botako dizkiot elurrezko bola. Eurak bota ezkero, ez dira elurrezko. Bi hauekin ezerrez ez da ezinezko. Etorri zaizkigula lau polizipeto. Lau txakurrotzak hiltzen eguna kompleto. Bidea eman digute lauko gustokoa. Ez da nire ametsa izan ez gaurkoa. Etxean guain zingo deu ni bueltan banoa. Bazuk kendu txaketa ejerzitokoa. Zein txaketa jantzi gaur ez da inoiz jakiten. Hortaz bi ordu berandu behar da beti irten. Zu artista hutsa zara bai hori egiten. Irakatsi zaidazu iglu bat egiten. Nik iglu, ez dakit nik glu bakarrik. Aita hori ez duzu kontatu beharrik. Aita lotxatzen nauzu zer du horrek txarrik. Orain esplikatzeko ez daukat indarrik. Iglu bat egitea ez alda zailena. Nik uste nuen egin altzen nula dena. Hori zenbait nik ere lehen uste nuena. Aitak hobe egiten du pinguinoarena. Aitak gu aguantatzen gaur badauka lana. Janaria prestatzen dunak ordu jana. Joan den astetikan sobratu den flana. Galduko duteite den gaueko programa. Ta gaur irtengo ziren Silveira eta Sustrai. Biak sardinak jaten antxe lasai. Hori galduta beti triste dago sarai.
hemen ez gauden gaizki, ez dut ikusi nahi. Bale ez du ikusten, ez da kezka faltik. Nik laizter hanka egin nahi nuke hemendik. Igual buirtengo gara gaur telebistatik. Barkaidazue baina nun nagon ez dakit. Aita hartu pala eta atera kanpora. Baina zehaztu pixkat kanpora nora. Etxera heldu ginela pasada denbora. Metxeroarekin erre elurra gerora. Enekin elurrak zu hartu zezakenik. Bestela erreko zendun aspaldi jadanik. Ene ez dago aitak ja ez dakienik. Aurrera ez, atzera egingo nukenik. Ez aurrera ez atzera ta ezin joan hemendik. Ai atera biderik jakingo banunik. Nola esan behar zaizu ez dela biderik. Pentsa nik gunun gauden ez dakit oraindik. Eta haunditzen doa aita txoren kezka. Gure kotxean aizu GPS-erik ez da. Pasa den hori Santxo pantza dugu ez da. Hemendik joan arte botako dut siesta. Ez da ideia txarra, ametsetan hasi. Eta ametsa edo egiak nasi. Hasi zaitez lanean eta ez nahasi. Igual mugitu gabe, baina bagoazi. Bueno, ja, bukatze aldera, bukerako agurra kantatzen jarriko ditut, bino, aurretik, hemen badugu sustrai erakuntzak ateratako txosten bat, energia berriztagarrien inguruan. Pena da, gazteretaz dagoela, baino, 10 euro balio ditu, 5 euroko kostua du, eta gainerako 5 euroak dire plataformari laguntzeko gauzak antolatzen dago. Orrun, bakarren batek ego alin badu, oruntza gerturatu eta bestela ere, beste azterretatzen. Ja, etortze utxakin asko egin duzuen. Eta zuek, agur bana edo bina edo nahi duzuen bezala, eta egitea. Hasi berandu hasiko ginen, baina bukatu orduan. Bertsolariak beti egiten du dena, puntu
joan, orotariko buru jabetza, jarri dugu helburuan, buru jabetza, naiz ez den errex, buru gaben munduan. Ona etorri ta eskemak nahi genitun hautsi aztuz goizeko makarnagi ta arrausi. Mundu magikontara egin dugu jauzi, mil esker urrun arte umorea eusi. Ta energia honi joaten ez utzi. Hartu dugu zuekin egoteko beta, ta bagoaz bihotzak gupoz ez beteta. Hiri eta naturan arteko oreka, segizazue pasa arte zuen meta. Enpresa erraldoien aurka lasterketa, bizitzak ta borro